Idazleek zaindu dituztela bereziki. Ametsak eta ametsek novelako gainerako zatiekin dituzten harremanak eta oso nabardura handikoa dira, eta nik uste dut hitz bakoitza oso neurtua dela, eta ametsa hartu ezkero eta behar bezala desbirilikatu ezkero, bai, alduzu novelaren funtsa nolabait atzeman. Amets guztiak aldez edo moldez heriotzak bilatzen dizkigula. Bai, batan izan ezik. Justo Sarriona Indiaren bigarren ametsan izan ezik. Hain zuzen, eta kidea den idazle bakarraren amets batean izan ezik, denak daude heriotzari lotuta nabarmen. Baina oro har dena dela dira genialak, ametsak, oso potenteak, oso impresionanteak. Eztabaida ideologikoaren buruzagiak oso vampirikoak dira literaturarekin, eta bakarrik interesatzen zaie erabili dezaketen neurrian beraien helburu politikoetarako. Eta horrek literaturarekin, nik ez dakit oso ondo zer den literatura, baina zer ikusi handirik ez dauka. Zarata mediatikoak estaltzen du eztabaida ideologikoa, eta eztabaida ideologikoak estaltzen du literatura, mekanikoki. Hori uste dut Euskal Herrian eta toki guztietan. Beraz, liburu honek ez du ia ezertarako balio. Zentzu horretan, hau da, ez du balio irteteko putzutik.